Gure egonezinen egongela. Aupa, kaixo, ongi etorri Joko, nara gaur azkena da, laugarren demoraldiko azkena, zepena, ez dakigu gainera bueltatuko ote garen, misterioa, beti izaten da misterioa, baina, bueno, hortxe utziko dugu. Eta, bueno, azkena izan da, noski, hemen ditugu, gure zinbestekoako Latz Salvador, kaixo Latz, Lorenekane Bilela Beitia, hola, zemeduz? Ondo? Triste igual? Bueno, inen dugu, moten batzezu moten batzezu 10 pertsonak ingo dugu rengo denbora. Vale, gure eskuan egozela. Ze ondo, gustauko gaten, ole izatea. Baina, bueno, ikusiko dugu, ez dugu eserra zango bada, ez da be. Laugarren denboraldia bukatzen, eta bukatzeko oso berezia izango da gaurkoa. Nik uste berezia dela, azkena delako, baina baita gure gonbidatua guretzat eta gure haurtzaro amentzat oso berezia izan zalako. Aiora Zulaika, Pirritx, gurekin da, kaixo Aiora. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Eskerrik asko, gonbidatzeagatik, niretzat oso polita da zuekin tarte hau partekatzia, oso emakume interesantiak zeatelako, eta onan ator ikastea. Gure bai, hori da, gure bai. Gainera, Pirritx guretzako erreferente izan zara, txikitako ikurretako bat. Bai, orain gertatzen ari zaigu, bueltatzen ari zaizkigula gure aurri izandakoak haien aurrekin, ez? Eta hola komentatzen dugu gure artean, Marimo, amonak gea, Bai. Porro, txaiton amonak, Bai, belaunaldi asko. Hori ere oso polita da. Bai. Ega hor gainera ekarri dozu, Pirritx ekarri dozu. Bai, zela baitera. Barruan eta kanpoan daukat askotan, eta hemen ditut, pailazo zapatak. Bere zapatak. Bai. Gaur iruditzen zaidalako asko hitz egingo dudala Aioratik, baina asko hitz egingo dudala ere Pirritxen zapatetatik. Gerturatu mikrofonoa badazpada be, ez dakit entzuten jatzun, ez dauzkegulako kaskoak eta ez dakigu, baina... Hori da. Baina, Pirritx oso presente izango dugu gaurkoan, inozentziari buruz hitz egingo dugulako, baita dibertsuari buruz, ondo pasatzeari buruz, baina batez ere inozentziari buruz, zu irakaslea zara baita, aurrekin... Une oro, eurekin. Eguzkitik eguzkira. Astelenetik igandera askotan. Badozu pazientzia batetik, bueno. Baina, baina gustoko dozun lana da. Eta aurrek badutez, inozentziarekin lotura zuzena. Bai, esango genuke, inozentzia estado puroan, ez? Aurrak oidia. Zerbait baldin badia dia inozentzia, sormena, irudimena, hori dia. Eta nun ikusten duzu adibidez, ez dakit, momenturen bat konkretu esatasuna, hau da ume baten inozentzia? Une oro ikusten zaie inozentzia. Askotan adibidez, pailazo saiotan adibidez, musu ematera gesten garenean, eta beraien begiradan ikusten da ze ez dut esaten helduak etortzen dianean ez diala benetan etortzen, baina aurra etortzen zaizunean bere begiak zabal-zabalinda eta besarkatzen zaitunean hori oso benetako besarkada da, ez? Inungo mugarik edo zeigabia. Eta oparia, ez? Izugarria. Bai, beti esaten dugu gure lana oso eskerronekoa dela, ez? Saioa bukatu eta txaloka, besarkadaka, maite zaituteka, marrazkiak. Barkatu, moztea, baina beraiek baino fan gehiago dazkate. Bai, kontzertuetan ibili behar izaten gera horre, jendea agurtzen eta, batzutan gustuz, bestetan, iguale ezakazu hain egun ona eta zuei ere gertatuko zaizue. Bai. Baina zuena da, masak mugitzen dituzu zuek. Bai. Umeak ganera etorko jatzuz danak, bezkarrekaden bile, musuen bile, niri etorten baiatez musuen bile, esan adotez, esan gotzezu ume baten ez da? Etorte zaizunean. Bai, gisa da publiko ezberdina dela, baina hainbeste, zuen kasuan ez dakit, publikoa hain eskerronekoa ez dakit izango garen, ez? Heldua garela. Beste leku batetik.
inozentzia be ikusten da publikoan askotan. Bai, zuek ikuste duzue? Bai, ez dakit, igual musikak be laguntzen dutzu. Bai, Askatzen edo. Bai, asko. Eta kontzertuet ikusten zauzenean, horretan bazauz gozatzen benetan. Bai, eta emozioak lantzen dituzunean, igual erresagoa da. Inozentzia bera presente izatea, edo azalerago, ez? Lotuta doaz inozentzia eta dibertsioa, adibidez, ondo pasatzea? Nere ustez, bi gauza desberdin dira. Gauza bada inozentzia, eta hor aldarrikatu behar dugu aurraren kulturatik, ez? Askotan inozentzia zerbait gutxiegi edo gutxietxi egiten deun zerbaitekin, ez? Aurrarengan ondo dago, baino listo, ja, muga bat daukazu, eta hortik aurrea, kuidau, ze inusentetik inozorazoaz, ez? Eta kontuz hor. Hortara garamatza, gure gizarte, ez esaten deguna, ez? Patriarkal, konsumista, kapitalista, ista guzti horiek, garamatzate horretara, ez? Enfilatuta, gutxiestera, inozentzia, sormena, arte plastikoak, kantugintzak, eta horiek guztiak, ez? Beste adierazmen horiek gutxiestera garamatza. Bestela, ikusi zertara bideratzen ditugun diruak, eta hezkuntzan ere, ze garrantzia eskasa duten, benetakotasunean eta egunerokotasunean, bai musikak, bai arte hezkuntzak, antzerkiak, bai. Inozentzia beraz, mantendun behar dan zerbait da. Bitu, ni jarriko dutzut adibide bat, nere adibide bat. Ni antzerki eskola batean nago, Zurriola ikastolan, Joserra Fatxadorekin, ezagutuko duzu, Tomas Payasorekin. Bai. Eta berakin klaun ariketak egiten ditugu. Berak pertsonaiak lantzeko gustoko dau, olako klaun ariketak egitea. Eta niretzako sekulako lana da. Eta aurreko baten, lehenengo klasera junintzen, ikasturteko lehenengo klasera, sudurra jarri, eta seginen jolasean. Eta enintzen gai izan. Ariketa bertan bera utzi nauen, esan notzan, Joserra ezin dut, eta bada, ez dutzatelako nire buruari permititzen, jolastera, edo ez dakit jolasa izango balitz bezala umeen zerbait, ez? Eta ez dakit helduok badakigun jolasten. Nik ez behintzat, edo ikasten ari naz behintzat, ez? Gero, nik klaun egiten ikasi dut arituz. Gehiago, eta klaun baino pirritxen paperean. Hau da, nik pirritxe ezagutu dut, pirritxekin batera bizitzardia baino gehiago daramara dalako. Hogeita 5 urte egitean nijoa, pirritxeekin eta 58 urte ditut, beraz, pentsa, bai. Guztia ez, baina erdia, baina gehiago. Eta bidean ikasi dut, eta hau gustatzen zait pirritxen gandik, hau emango diot aiorari, eta hau gustatzen zait aioran gandik, eta hau emango diot pirritxeri. Baina kontua da, klaun egitea ez dela hain erresa. Edo zure barruko aurrori topatzea ez da hain erresa. Segun eta noraino sartua daukazun. Batzuk azalerago daukate eta erresagoa ateratzen zaie. Edo inozentzia hori, ez, aurrekoan panpoxa furgonetan gindoa zen, zu eta zizketan, eta inozentziaren gaiaz, eta zer komentatuko dut, eta Marimototxek esaten zuen. Guk ezingo genuken pailazo izan edo pailazoarena egin gure barruko aurrik ez pagenu, inozentzia hori ez pagenu, ezingo genuken holtzara atera eta gero zuk zure klauna aurkitu behar dezu, baina zure klauna bat da, ez dezu beste klaun bat egingo. Esan nahi nik, nire pailazoa pirritx da, eta neri emango diazu beste paper bat, eta ez dakit nola ertengo zaidan.
Orduan, gure aurra topatu behar dugu. Zure gure aurra klauna topatu behar topatzeko. duzu, zure aurrak emango dizu askatasun hori pailazo nahiteko. Ze polita. Gomendio ona. Izango dut. Zuek neska? Eta ez dugu aipatu, leheno aipatu nahi zenun zapatena, zergatik ekarri dituzun, Ai, egia da. azaldu iguzu eta oso polita irutu zaigu. Bai, Aipatuko iguzu ariketa, empatia ariketa. bai, askotan aurrekin egiten denik, baina helduekin ere egin daiteken ariketa da, ez? Batzutan gatazkatan gaude eta zaila egiten zaigu bestearen pentsamenduak ulertzea, onartzea, orduan olako zurrunbiloan sartuta gaudenean, aurre izaten diet, bueno, kendu zapatak. Eta jantzi aldamenekoaren zapatak. Ez, goazen deno jartzea, gure eskubitara dauzkagunaren zapatak. Ez, eta, jo, ez haiz hartzen, hori tokatu zaizu. Jo, hau zer, honezula dauka, Eta hor, bakoitzak ikusten du, bestearen zapatetan ibiltzea, ez? Hor bada, ez? Aspalditik datorren esaera bat ere, ez? Bestearen zapatetan jar zaite, ez? Eta literalki egiten baldin badezu hori, bueno, empatia ariketa bat lantzen ari zea, eta askotan, Beti ikasten da, ez? Besten zapatetan jarrita. Bai, asko. Oso interesgarria ariketa, eta helduok ere egin beharko genukena. Batez ere helduok. Bai, esango nuke. Niri pasaiate, azten goazela, umetatik, ez da gizariti, baina beti batu dut inozentzia edo inusente berba zeuser negatiboa, bai. Eta ahultasunagaz batute dauena. Orduen ez gara, nagusi esaranean ez zarela izen behar inusentez hori txarra da. Hori eukidot beti buruen. Hori erakutsi digutelako. Osa, azkenean helduaroarekin batera hori dijoa, ez? Suposatzen dela ja, ekizkigula gauzak eta ez dakigu ezer berez. Eta nik uste, lehen esan dezu sormenarena, nik uste oso lotuta dagoela barneko aurra eta sormena, azkenean mundu heldu zentrista hontan ez diogu permititzen gure jolastea, eta ez dugu jolasten zailago da sortzea o beste leku batea iristea. Edo zen gauzetan izan daiteke bazkaria prestatzen. Osea, hasi zetezke jolasten, sortu gauza berri bat, edo letra bat sortzen, edo probatzen ahotsa igual, ez? Edo zain txorak eritarako. Nik beti esaten dut, pirritx aiora baino askoz ausartagoa da. Eta zergatik, ez dauka egorik, baino egan egin dezake. Eta munduari irtenbideak eskaintzen dizkio. Eta beldurrak baditu, baino erraztasun handia du aurre egiteko beldur horiei, eta pirritx benetakoa da, esan nahi dut, ez da momentuan egiten ari naizen paper bat, pirritx da, gu holtzare igotzen gehan bakoitzean, mundua konpontzen dugu benetan. Osea, benetan. Ez dago saio bat bestearen berdina danik. Eta pentsatzen dut, zuek ere holtzara igotzen zatenean, momentu horrek konektatzen zaitu zure barruko inozentzia puru horrekin. Eta hoi da, nik lotzen dut inozentzia hori, esate izuet, sormen horrekin, eraldatzaile izateko nahi horrekin, irudimena, ez? Eta igual vulnerabilidadea ere bai, ez? Igual horregatik ematen digu beldurra, edo ez dakita dozaduten, baino ni behitzat oso benetakoa dalako. Bai, hori bilustu egiten zara. Bai, hori barruan dago eta bai, bilustu egiten zea, baino eraberean zure babesa ere bada. Esan niretzat pailazo zapatak edo sudurra jarrita ez nuke arroparik ere behar. Naiz eta biluzik egon. Askotan aiora, naiz eta berokia jantzita egon, itzegin behar baldin badu edo jendaurrean egon behar baldin badu, bilutzi dago, despizkaratu.
Eta zertan laguntzen dizu pirritxek? Aiora bezala funtzionatzen? Bai, nire ustez, humoretik, askotan esaten dugu, klaun baino guk herrigintzatik gatozen talde bat gea, eta irrigintzaite deula, ez? Eta irriaren militantea gehala, ez? Hain, ez dago bat ere modan militantziaren, gu gazte ginala bai, baino. Eta nik bai aldarrikatzen dut, adibidez, inozentziaren militante gehala, ez? Eta pirritxek bai ematen dit, askatasun hori, lehen kamerinoan komentatzen genuna, batzutan baldin atera bazaizu zerbait, pixkat, iruditzen zaizula pixkat txurro, pirritxek esatete dizu, lasai neska. Osea, zuk gaizkin duzu, baina bestiak noizian behin, ez? Iteue. Edo benga, aurrea. Triste zaudenean, benga, goazen. Edo egoera latzen aurrian ere, da azkenean da, bizitzan, bizitzeko modu bat, bizimodu bat da. Eta pirritxek neri eman dit, eta taldeak ere eman dit, eta elkarrekin bizitzeko modu bat. Afizioa, ofizio bihurtuta, baina niretzat pirritxez da lana. Ez da lana. Nekatzen naiz. Amarren zuen aldi berean kriston lana da, Bai, fizikoki bai. Baina ez dara, gauze oso desberdinet direla, inozentzia eta divertitzea, gauze desberdinet dire, baina bai doaz lotute, ez da? Oso lotuta, ze aurrak gerran ere egunero parreiteute. Claro. Aurrek egoraik latzenian ere, badakite buelta ematen edo zerbait positiboa topatzen. Egoerarik sineste zinenean ere. Aldiz gu katramilatze gea ezintasunean. Eta horretik esaten nun, inozentzia eta dibertsioa batzutan elkarrekin ez doaz, ze inozentziatik landu dizakezu edo pailazo ze hortatik lantzen dituzunean, guk esate genuen, ez? Benga, euskera eta laitasuna, eta hori landuko deu. Baina askotan esatezu euskera laitasuna, goazen balioak eranztera horri. Eta balioak eranzten dizkiozunean, zergatik ez landu eriotzaren gaia eta landu genuen. Mari Mototxi ama hil zitzaion, holtza gainean. Eta zergatik ez landu, eta igual ez dezu barra egingo, baina humorea ere ez da soilik barre algara. Humorea bada bizitzai behiratzeko eta gauzak ulertzeko modu bat, ez? Eta horrelakoetan ere zuek zaurgarriak dien edo egoera zaurgarri batean dauzen aurrekin ere goten zari, Bai. Ez? Igual inozentzia hori galdu duten aurrekin. Galdu ez dute galduko inoiz, baina hor zuek ere paiazoaren edo zudurgorriaren funtzioa oso ezinbestekoa da. Bai. Edo garrantzitsua bentsat, bai. Bai, bueno, horri egiten geana da berdindu aurrarekin, ez? Maila berean jartzen gea. Bai. Zuk aipatu duzu baita gizartea pixkate hortara bideratzen gaitula, ez da? Helduok, igual inozentzia hori galtzearena, ez ondo pasatzearena, edo ez divertitzearena. Badau baita, nire ustez, 40 urtetik gorako jendia, ez? Ni igual gerturatzen ari nazarako, zeratik. Baina, ez dakit, dantza ikastaro batera apuntatzea, edo antzerki eskola batera apuntatzea, ez? 40 urtetik gora, nora zoaz, ez? Eta zuk lotzen zinuen, ez? Lehen esaten zinuen pixkat inusente izatearekin. Hor badau, ez dakit, muga bat, adin kontuan, edo zuk nola ikuste duzu, Aiora? Neri dutzen zait, gaur egun eskaintza oso zabala dagola, dibertsiorako, eta niretzat oso divertigarri izan daitekena, agian zuretzat ez hainbeste. Esan nahi dut, zuk agian parapentian ibili nahi dezuta ni baratzea jo nahi dut. Eta nik uste eman behar dioula aukera,
gure buruai probatzeko benetan egin nahi ditugun gauza biek. Osea, divertitzeko. Lotxak endute. Hoi da. Ziote askotan ez dugu zela iten lotxa gaitik. Lotxa da igual barrera handi bat, ez? Bai, ze dinoz igual, 40 urtegaz, igual nik oeta bederatzen gotez, edo indotez, ez dakit zein hilabetetan gauzen. Egin dozuz. Indotez, oeta bederatzi, eta niri ontxe momentuen apuntatea, holako antzerki klase batera edo, ze dinozu, karo, agertuko nazor, eta izango direla dana, nik baino 10 edo 10 baino gehiago, 10 urte gitxi hau dekiezen pertsonak asegongo naz, eta orduen, lotxatute, ja pentsetan zu, nagusia guanaz, hobetu inberdot, eurek baino. Edo orduen lotxak azabia, bai. Orduen ertzeko zu gorik apuntateko, ez dakit. Ni kanto klasetara joaten ibili naiz, bolada luze bat, oin bueltatuko naiz berriro, eta beak irakasleak beti esaten dit, interpretazio klaseatara jumartzea. Eta ematen dit kriston lotxa, eta badaukate erronka bezala, baita, eszenatoki hain serio hartu dut, oain ja kontrakoa nahi detela, eta esan detela ondo pasatzen eszenatoki gainean. Eta pixkat hori landu behar dut, zeren bestela, emateitolako errespetu bat, eta olako aura bat, ardura, eta, bueno, hitz horrela haundiak jartzen ditut nire gain, eta igual ezin ditut, edo hoiek eusten nahiko lan, eta gero aztu iten zait bidetik disfrutatzea, dala justo funtsetako bat, ez? Bai, niko goandet, esan dizuet, 2 hamarkada terdi daramat saltoka pospozik, baino, hasiera, ninen torren antzerkia gaztetxean egitetik, Marimototx nere irakaslea zan, mertxe, eta halako batian, topo inun porrotxeta takolorekin garai hartan, zean, herriko ekitaldi, euskaren aldeko ekitaldi batian, eta han esan ziaten, bueno, animatuko zea Xagutxo Perez eta Maritxu Izeba eta olako zeak papertxoak egitera, bueno, zeitun esan un bai eskua, eta hasieran, bale, baina handik urte betera esan ziaten, orduko pirritx zenamana, 3 urte beraiekin, Madrilera juteko asmoa zeukala, pixka sakontzea beste alor batzutan. Eta baiezko esan nien, baina bere klauna oso alaia, oso eroa zan, salto, benga, batea, bestea, eta klaro, nik esan nuen, bueno, a ber nola ateratzen deten nere klaun hori ez, eta gogoan dut, behin Joserrakin izketan, eta esan ziten, Aiora, zaude oso estu zaude estenan, estu, favorez, ze paiazo da hori. Osea, eta da, zuk orain esaten dezuna ez, osea, askatu zaite eta utzio zu pailazuai ateratzen mesedez. Eta kosta zaite, kosta zait, baina gaur da momentua asko divertitzen naizena. Eta ja, epairik ez daukazu, oza, ja, ez da zure burua epaitzen. Hombre, hoi ja zailago da, Ja, ikuste zaitut hain ondo, ja. Egia da, exigentzia beti daukazula, ez? Artista zean enian edo zuzenian abestu behar da. Ondo inberdezu. Edo, bai, hoi da. Edo kolaborazio bat inbardezu, ostras, ondo inbardezu. Edo, ez, ondo inbardezu, bale, ondo inbardezu, baino pertsona zea. Eta maite zaituzte egiten dezunako eta zehalako, beraz? Lasai. Ez dutu. Hoi da. Ze ondo, Aiora, denboraz ja, pasagara, desente gainera. Ups. Socorro. Eta baino lehen, badakizu, Andrea Aramuru hementxe dugula. Andrea, Rosalia moton dozu gaur. Rosalia, basemar nizuen. Nik txikitan izan nahi nula, inusente, handitan. Bai.
Pipi galtza luze. Eta nok ez. Pipi galtza zabal bakarrik. Galtza zabal, ondo da. Ez dago izki. Oso interesgarri kontatzen zuena. Gainez, eguen ni bikoizketa klaseta juten nahi naiz, hotxa pixkat moldatzen ikasteko, eta ez dut esango adineko pertsona, baina pertsona helduk dare, 50, 55, 60 urteko emakumek ditut klasen, eta zea berazgarri edan. Eta holakoa izan eta onditan guain bai esatizuet, eta hori lortuko dut. Oso ondo. Eta holako gauzetan. Guzurekin. Jolasten da, ez? Marrazki bizidun bat ikusi ezu, edo horbait topatzen dituzula ere zure... Bai, ume txikik, mutil edo neska, edo xomorrok, edo, baina guai da, eta lotxa maten do, baina lotxai aurre itxea gauza politxe da baita. Aiora zure irakaslea zea. Gaur aurkeztu daizuet, bi irakasleren proiektue, kasu honetan podcast bat da, Uluka izeneko podcasta, Maialen eta Ane ditzeue honen atzen, eta kontu da, sortu zen pixkat, hizkuntza irakasle die, eta naberitzu zuten, ebaluazio, ikaslek irakurtzen zituztela liburuk, baino bakarrik testa gainditzeko. Osea, ez zijola beste inoa irakurketa saio hori. Eta hor behar bat nabaritzu zuen, ez dakit hori inoiz somatu ezun, edo... Bai, nik uste hezkuntzan gabiltzan guztiok irakurzaletasunakin erronka handi bat daukagula. Ez diogu... Askotan ez da, asmatzen nola engantxatu aurrak liburutara, literaturara, zaila da. Lantzen ditugu egitasmo berariazkoak irakurzaletasuna sustatzeko, eta ez da erresa. Kezka honekin hasi ziren hori partekatzen, eta otu zitzaien podcast bat itxea, esan bezala Uluka izenekoa, gaur egun naiz irratin dago entzungai, baita Spotifyn ere, eta sekulako ariketa politxe itxeue izane erabakitzen dute ze liburu irakurri, izaten da bata gazteleraz, urren euskeraz, gazteleraz euskeraz, eta gero itxen du hori komentatu beti euskeraz, iritzik partekatuz, zerbait azpimarratuz, referentziaren bat inez, zalantzaren bat galdetuz, orduan binarteko ariketa da, eta oso politxe eta aberasgarri eurentzate bai, izane beste motivazio bat izateue irakurtzako garaien, zatekan nik badakit olatzek ere irakurriko dola, eta badakit olatzek hause pentsatuko dola, edo... baliteke hau pentsatzea hau irakurtzakon, eta hause esango jo gero, orduan, ariketa politxe da itxeko. Parkatu, Andrea, baina irakurtzen dezen liburuek zer dire, umeantzako edo... Ez, helduentzako liburu die, eta oso ez balmazu irakurtzen, edo ez balmazea oso irakurle fine edo esango dut. Ez da ze pasatzen, zatekan, ez dut aipatzen nundik noa doan liburu hori. Osea, gehiago zentratzeie gaien liburu... Spoiler barik, hoi da. Orduan oso ariketa politxe itxegue, entzun gai dao danontzat, oso gai interesgarri eta potolok tratatzea ituzte hemen bezalaxe, eta aizpatasuna landu behar danez, hemen beste podcast bat, eta garrantzitsuna esateuen modun da, ez dala ezer serioa, ez die literatura ze aitzen, bestela entzun Maialen. Nahi duguna azpimarratu da, ez dala ezer serioa, ez literarioa, ez literaturari buruzkoa, ez ezer. Osea da, liburu bera irakurri duten bi pertsonen arteko, elkarrizketa informal bat, nun batzutan tartekatzen dian norberaren esperientzik, tartekatzen dian liburuan agertu dian aipuak bakoitzak hor irakurtzian azpimarratu ditunak da sartze ditugu relevanta dialako edo zerbait piztu digutelago edo lokesea. Maialen zuek ez hotze zuen. Bai. Maialen a.k.a. Maiku. Muxu bat, Maiku. Ez hotxe Maialen serio egia da. Eta Maialen hotxein diot, baina, Hoxe, divertitzeko beste modu bat da irakurtzea eta podcastak entzutea. Bai. Joko ona bezala Ulukare, ez? Oso ondo. Espatasuna, oso ondo. Ez ondo zuna gustogat. Andrea, eskerrik asko. Zuei neskak. Eskerrik asko. Negarre. Bai, bukatu dugulako. Mila eskerrik jako lan guztiagatik. Zuri, Ainhoa, makinaz. Eskutik alduta jutiagatik, mila esker.
Pirritx Aiora, eskerrik asko zuri. Eskerrik asko, zuei gonbitiagatik benetan. Bai, plazer handia izan da, eta, bueno, motz geratu da, beti bezala, motz edo labur. Beti zatoztazula motza zatarra da, zure. Baina, bai, laburtxo geratu da, baina oso gustora ungara zurekin. Neskak, eskerrik asko zuei, Susola ematen du belizagoa, zer? Bai, benke. Moraldi bat nahi. Erregutu, baina kamarari begira. Bueno, tonto nahi txau uste zegutxe. Bai, pena da, baina, bueno, bukatu behar dugu. Hemen txadauzkegu neskako bai, Susana, June, Itziar, eskerrik asko zuei, haupa zuek. Oso erraz jartun duzu edana, eta eskerrik asko. Makillatzaileei, Eider eta Inoari bebai, Andrea González gure fitxaketa berria da, sare sozialetan hortxe ibiliko da, matraka ematen, eta eskerrik asko Andreari bebai. Zein gehiago? Konbidatu guztiei, mila esker etortzeagatik, eta bueno, ia bueltan gatu zen, ikusiko dugu. Eskerrik asko, agur!